jauna, Euskal Sozialistak talderen ordezkariak dauka hitza. Rodríguez jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, presidenta Anderea, egunon legebiltzarkideok, gaur Aralar taldeak ekarrita lehendakariak legebiltzar honetan bere agintearen hasieratik bultzatu duen eztabaida bati ekingo diogu berriro ere, talde sozialistan eta begibistan dagoenez Aralar taldean baita azeragailua ondo sakatzea erabaki dugu zerga sistemari buruzko eztabaidan, eta Euskadiko bi eskuinek ordea eztabaida hau bukatutzat eman nahi dute, ez baitzaie inondik inora interesatzen, beraiek jakingo dute zergaitik. Gure gaurko zuzenketan, Basabe jauna, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu jarrai dezala lanean, krisialdetik ateratzeko herri honek behar dituen baliabide publikoak bermatuko lituzkeen zerga sistemaren erreforma bultzatzen, eta egin dezala bere eskumenak kontuan hartuta eta zergapideen elkarregokitasun, erakidetasun eta lankidetasunari buruzko legearen barruan. Aralarren proposamena zuzendu dugu, zerga arloko eskumenak gaur egun non dauden kontuan izan da, eta zein den horregaitik Eusko Jaurlaritzak duen maniobratu ahal izateko aukera. Kontuan izan behar da, era berean talde sozialista ganbera honetan proposatu zuela legebiltzar batzorde bat eratzea gure eredu fiskalaren etorkizunaren sakoneko azterketa egin ahal izateko eta ondorioz txosten bat ateratzeko modifikazio legalak planteatzen gobernuari. Ekimen honi uko egin zioten herri honetako bi eskubiek, baina legebiltzar honek arautzeko ahalmena du eta arautu izan du orain arte. Horregaitik dugu zergapideen elkarregokitasun lege bat, zeinak euskal erakundeak elkarlanean aritzea behartzen dituen. Eta lege hau indarrean dago, naiz eta PNV-ek edo PP-ek ez duten erabili nahi. Legebiltzarkideok datozen egunetan baita sozialistok aurkeztutako fiskalitateri buruzko beste proposamen bat eztabaidatuko dugu. Lortu nahi duguna da iruzur fiskalaren kontrako borrokarekin batera zerga sistema bidezkoagoa eta progresiboagoa baten oinarriak ezartzea. Era honetan bermatuko liratekeelako funtsezko zerbitzu publikoak, babes soziala eta jarduera ekonomikoaren sustapena. Denbora luze eman behar izan dugu eskubideak eta lorpen sozialak eskuratzeko eta hauek iraunkor bihurtuko lituzkeen erreforma fiskal bat ari gara planteiatzen Euskal Sozialistok. Euskal gizarteak jakin badaki, iruzurrari ez badiogu aurre egiten eta ez badugu fisko erreforma bat egiten, ezinezkoa izango dela funtsezko zerbitzu publikoak mantentzea. Une honetan, azken soziometroaren datuen arabera, iruzur fiskalaren eztabaida da Euskal herritarrei gehien interesatzen zaiena langabeziaren ostean, noski. Eta gero eta gehiago interesatuko zaio krisi ekonomikoak gehiago estutzen eta erabaki bat hartzera behartzen gaituen arabera. Edo gastu publikoaren murrizten nabarmen bat, edo gastuen murrizketen moderazio bat diru sarrerak gehiagotzen zerga sistema berri baten bitartez. Ziur gaude, gure zerga sistema ereduaren sakoneko erreforma inposatuko dela herri honetan, beste arrazoien artean errealitatea bera hori eskatzen ari delako. Etorkizunari begira, dagoen eztabaida bat da, gure ongizate estatuarekin zuzenean harremanetan dagoelako. Kalitatezko zerbitzu publikoak mantentzeko beharrezkoak ditugun baliabideekin harremanetan dago, eta gure autogobernuan zehar garatu ditugun gizarte politikekin ere zerikusia dauka. Artean ere, orainaren eztabaida bat da, premiazkoa gainera. Agian merkatuek ez dute aparteko presarik eztabaida hori egiteko, gobernuei presioa egiten bait diete murrizketa sozialak lehen aplikatzeko, krisialditik ateratzeko formula bakarra izango balitz bezala, baina presazkoa da hiritarrentzat. Guztiei eragiten digun gai batez ari gara hizketan. Ez bakarrik langileei, baizik eta langabetu eta Euskal Herriko biztanleriaren alor ahulenei da eragiten ari zaien gai bati buruz. Eta jakina, gure enpresa gizon emakumeei eragiten die Euskal enpresei mantentzen laguntzeko eta atzerriko merkatuetara irekitzeko Eusko Jaurlaritzak martxan jarri dituen neurriekin gertatzen den legez diru publikoa behar delako. Hau dela eta legebiltzarkideok arrazoizkoa da enpresa gizon emakumeek
herrian behar duen ahalegin fiskal honetara gehitu daitezela, euren onurako ere badelako. Bukatzera noa, presidente anderea, etorkizuna elkarlanean dago, ez ordea konfrontazioan, ez dugu ezer aurreratuko erakundeen arteko liskarrekin, bata besteari erruak botatzen, deskoordinazio handi bat dagoelaren espektakuloa ematen ari baikara. Argi izan behar dugu, ez baldin bagara gai, fiskalitate berri bat sortzeko datorren urterako, guztien porrota bilakatuko dela eta oso bereziki alderdi politikoena nire ustez. Ordezkari politiko gisa, merkatuak lasaitzeaz gain, hiritarrak lasaitu beharko genituzke eta horretarako ematen baitigute botoa eta horretarako ere ordaintzen digutelako. Legebiltzarkideok, irekita dago talde sozialista eztabaida honekin jarraitzeko eta batez ere Basabe jauna erabakiak hartzeko. Dena dela, bukatu nahi dut Maneiro jaunari erantzuten eta erderaz egingo dut presisoagoa izateko edo para hablar con más precisión, señor Maneiro. No me puedo resistir porque probablemente la réplica no lo haga. Ha dicho usted que es absurdo y que es un disparate el actual sistema y es verdad que a su grupo a veces es difícil entenderle porque a usted lo que le parece entonces absurdo y disparatado es la Constitución española, que es la que ampara el sistema que tenemos. Muchas gracias, presidenta. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Zuzenketarik aurkeztu ez duten taldeen